Ongi etorri beste behin Lizen Sormen txokora. Gaur sukaldari izango gara. Beraz, jantzi guztiok mantala eta guazen denok eskuak garbitzera. Koilare bat egiteko, laua bi hartuko ditugu. Tximu punkia gelditu zaigu, ezta? Hortxe gure oilar serioa. Gaurkoan, amaiketakoan edo mediendan jateko plater divertigarriak egingo ditugu. Animaliak gustuko dituzue? Espero dut baietz. Horien forma edukiko baitu gure gaurko otorduak. Hartu kuadernoa, ordoa zozogaiak. Moldeko ogia, kakao krema, gazta krema, platano bat, marrubiak eta abiak. Lehenik eta behin moldeko pare bat ogi zati hartu eta platerrean jarriko ditugu. Nik zerealdun ogi integrala aukeratu dut, osasuntsuagoa baita. Ogiak plater gainean prest ditugula, gure animalia zein koloretakoa den aukeratu behar dugu. Zuria ala marroia. Ea ba, aukeratu bat.